Ebaldeatik Uruntzara, Uruntzatik Oierrira, Oierritik Tolosaldeara, Tolosaldeatik Urolara, Oarsoaldeara, eta horrela, abuztuaren 21ean Donostiara iritsi arte. Gipuzkoako txoko guztietara zabaldu nahi dugu benetako elkarbizitza eta bakea eskuratzeko presoen etxeratze prozesua azkartu eta helmugaraino eraman behar dela, presoak etxeratzeraino. Azken hilabeteetan, pauso garrantzitsuak jorratu dira bide honetan. Horrek, besteak beste, fase zahar baten itxiera ekarri du eta berri baten irekiera ere. Isolamendua, lehen graduak eta urrutien dauden espetxeak atzean utzi ditugu behingo. Baina egoera berri honetan oraindik ere badira 11 oztopo. Bigarren graduan egonik ere oraindik baimenak edo da hirugarren edo baldintzapeko askatasunak lortzeko ateak ez daude guztiz irekiak. Gainera, beste 11 salbuespen neurri bezala euskal persoei dagokienez oraindik etzaile legeak dioen ibilbidea jorratzen uzten. Hori da azken urteetan euskal jendartearen gehiengoak eskatzen duena. Euskal persoei legeak berak dioen bidea guztiz irekitzea. Neurri erantzirik gabe. Hori da, datorren abuztuaren 21ean Donostiako kaleetan aldarrikatuko duguna. Euskal presoak gerturatzea lortu badugu ere, argi dago Euskal Herrira ekarri behar ditugula. Larriki gaixoak etxean egon behar direla. Emakumei kartzela bikoitza jartzen zaiela. 85 motxiladun umek oraindik ezin dituztela besarkadak normaltasunez jaso. Salbuespen neurri guztiak bertan behera geratzea ezinbestekoa dela aldarrikatuko dugu beste behin ere. Horregatik, hemendik hartzaionatik festa giroan aterako den manifestazioan parte hartzeko deia luzatzen dizuegu. Abuztuaren 21ean arratsaldeko 5 erdietan abiatuko da ekimena. Eskerrik asko.